Bidelaguntza, Gipuzkoako Foru Aldundiko Gobernu oneko eta herritarren partaidetzarako zerbitzuak udalei zuzendutako prestakuntza ekimena da. 3. edizio honen hartzaileak udalak, udal teknikariak eta herrietako elkarte eta herritar taldeak izango dira. Aurtengoan ere, tokiko errealitatera eta eskaeretara egokituta, prestakuntza eskaintza oparoa dator. Partaidetza eta ekintza komunitarioan sakontzen jarraitzeko trebakuntza tailerrak. Herritarren partaidetza udalean. Ekintza komunitarioa gure udalerrian. Nola indartu partaidetza eta ekintza komunitarioa 2500 biztanletik beherako herrietan? Proiektu eta prozesu desberdinen inguruan esperientziak, zalantzak eta erronkak partekatzeko topalekua. Markoaren ikuspegian eta estrategia metodologikoan sakontzeko, lurraldeko teknikari eta gizarte langile edota hezitzaileei zuzendutako ikastaro trinkoa. Udal teknikari eta elkarteetako kideei zuzenduta prestakuntza jardunaldiak. Partaidetza eta ekintza komunitarioan sakondu eta elkartegintza indartzeko lagungarri izan daitezken gaien inguruko ikastaroak. Urtean zehar, esperientzia edota lan eredu ezberdinak ezagutzeko bisitak antolatuko dira. Ezagutu aurtengo eskaintza eta eman izena.